Arratsaldeon, eskerrik asko, 19. irakurkariaren bezperan hemen gurekin egoteagatik eta parte izateagatik joko solasaldia. Dugunez, Marcos Tapia dugu eta Joseba Sarriomendia eta euren jardunaren aurretik nik sarrera moduen irakurriko dizuet ez da guzia. Bigarren edizioa, Leturiaren egunkari eskutuaren bigarren edizioa egin zenean, Txillardegi berak hitzaurre bat idatzi zuen eta, ez da irakurrita deko zuen, baina espadeko zuen kontatuko dizuet zer esaten duen. 1956ko apirila zen. Galiziara alferez, 6 hilabetez egotera nindoan soldaduzkara. Eta joan aurretik, Koldo Mitxelenarekin mintzatu nintzen. Eta inork ez zekien neure segretia aipatu nion. Galizian pasabehar nuen denbora hura galdu nahi ez, eta zerbait euskaratzeko neure asmoa azaldu nion. Hamsunen Pan novela zoragarria hautatua nuela, hain zuzen. Ez erantzun zidan Brauki Mitxelenak. Inolaz ere ez, zeure buruz asmatu behar duzuzuk novela bat. Eta hori zebai, izkiriatu, ez azuperaz Hamsun itzul. Ez nuenik erantzun hau espero eta zalantzan gelditu nintzen egun batzutan. Baina maiatzean Galiziara iritsita, nunbait ria zoragarri haietako hosto berriek eta izebala oskirriek pizturik egitera deliberatu nintzen. Eta Leturian, zori txarrekoaren goraberak hasi ziren nigan mamitzen. Eta maitzen dugu esaten. Politika girotik eta euskalgintzatik urrun sortu zela pentsa dezaken norbaitek. Oker legoke, euskeraz izkiriatzea bera aski zen garai hartan. Tunel betean mamitu eta argitarazen Leturia. Eta maitzen du. Leturia hitz batez lekuko bat da, ene lekukoa hasteko. 20 urte gazteagoa zen idazlearena. Giro hartako lekukoa ere bada ere ustez. Eta sinetzi nahi nuke euskal literaturaren berrikuntzan urratz txiki bat bederen ematen lagundu zuela. Txillardegiren hitzen ostean, eta eskerrik asko etortzeagatik eta Leturiaren inguruko solasaldia izango da eta aipatu duzu gertaera gaur egun historikotzat esaten hori 1956an gertatu zen eta nun geunden gu. Entonces, proiektura neuroso batzu ginela, ez da? Jaio gabe geunden, eta, horre, gure gurasoak horre geriko ziren. Eta mutillo, idazten, novela bat, euskeraz idatzi nahian edo ari zen, ez da? Eta, hizkuntza euskeraz seguratan zegoen momentu horretan. Eta zerratik euskeraz idatzi, ez da, planteatu daiteke. Hipotesi bat planteatu aldot zen.
ointxe bertan esan gara gu jakintxoak garela, nire ustez gu hemen gaude ez dakigulako. Eta juntatzen gara, denok, zerbait ikasteko, ez da? Nire ustez, jendeak euskeraz idatzi nahi du, konkretoki Gabriel Arestik euskera ikasten zuen, eta euskeraz idatzi nahi zuena, ez euskera ezekielako, baizik eta ezekielako, ezta? Eta Txiartegik, berdin, euskera ikasi nahi zuen, ezekielako, Euskal Herri Independiente bat nahi zuen, ez zegoelako, eta novela bat, ezekielako ondo ateako zitzaion, ezta? Eta nire ustez, zerratik ez zuen planteatu erderaz idaztea, erderaz bazekielako, eta zerratik ez zuen nahi, planteatu zuen, Euskal Herriaren askatasunat ez Espainiarena, Espainia egin da zegoelako, eta txapuza bazalako. Eta nire ustez, ez tasun hori nire ustez bali hondikoa da, ez da. Ikusten da, momentu horretako literaturako, literatura guztian ikusten da, eta militantzia politikoan, gabeziarekin da prekaritatearekin ari direla lanean, ez da. Nire ustez hori oso interesantea da, zeratik egiten dugu euskeraz bezak egulako. Dorreatik egin behar dugu alegin bat, eta nire ustez politikan ere gauza bera gertatzen da, egiten duzu, ez basura interpretatzen moduan Euskalduna daukagu mito bat, ez daukagu mitorik, ez daukagu ezer, eta hain zuzen ere ez dugulako egiten dugu euskeraz, ez euskera hizkuntza maravilloso bat delako, baizik eta ez dalako, ez da. Eta nire ustez, Espainia, gu bintzat, edo nire ustez Txiartegik beraz zergatik ez zuen idatzi novela hori espainolez, Cervantes eta Góngora, Quevedo, Calderón, Pérez Galdós eta Pérez Reverte ondoren, Pérez Reverte zegoen, baina Pérez Reverte antzekoa pila bat zeuden, zetako idatzi espainolez, ez da. Nire ustez oso interesantea da, Euskaldunen egoera momentu horretan desastre bat zan, guztiz prekarioa eta literatura desastre bat, eta hizkuntza batasunik gabe eta egin gabe zegoen. Baina hain zuzen ere hori da nire ustez balio positibo. Gero, Mitxelenak emandako aholkua testu liburuan kokatzeko interesgarria da Jose Azurmendiren azkeneko liburu. Orain jakinen atera dutena gure ilustrazio txikiak. Nik bentsat ez nekien, 1996an aldizkari euskaldun bi zirela nagusi, alde batetik Mitxelenaren inguruko Egan, eta bestetik Jokin Zaitegi eta Antima Iginagabeitiaren inguruko Eusko Gogoa, Guatemala sortua, eta polemika gogorra zeukaten, euren artean, Zaitegi eta Iginagabeitiaren helburua zen literatura jasoa, klasikoak itzultzea, etzegoelako ezer, zugin duzun moduan, eta horren itzuli zituzten Sófocles, Esquilo, Platón, Ovidio, Virgilio, eta baina Mitxelenaren helburua eta Eganen helburua zen literatura propio bat sortzea, sorkuntza lanari ekitea eta gure arazo barrien barri ematera novela barrien bitartez, ez?
Eta horregatik aholkatu zion Txiarregiri ez itzulpena egiteko, baizik eta novela bat. Bere erraegitatik aterako zen. Eta beraz bat egingo zuena bere belaunaldiarekin, belaunaldiaren kezkekin, existentzialista funtzean. Dena dela, Txiarregi beti izan du ondoko kakanastea, itzulpenak direla eta marxistekin izan zuen polemika nagusian, ereño batek polemizatu zuen marxisten aldetik, eta gogorarazi zion Txiarregiri idatzia zuela ezin da itzuli. Ezin da itzuli, benetan hizkuntza batetik beste. Hizkuntza bakoitzak dauka ere mundu ikuskera, eta orduan gorri ez da rojo, edo hush, edo txukun, ez da ordenado, edo prop, eta orduan itzultzea, traicionatzea da, eta ez. Dena dela, Txiarregiren beraren liburuak itzulpenez josirik daude, eta orduan Jone Forcadak itzuli zuela ere Bertrand Russellen liburu bat, eta bueno, astiroago begiratuta ikusten da Txiarregik esaldi hori ezin da itzuli polemika batean darabilela, eta gainera ez du esaten bere izenean, baizik eta Wolf erlatibistaren izenean, ez? Eta gainera dagokio Wolf erlatibistaren muturreko interpretazio bat. Txiarregi bere kabuz itzulpenari buruz idatzi zuenean esan zuen, ez dago hitzez hitz itzultzen. Eta hori, bueno, neko desberdina da, ez? Hau da, gaur egungo neurolinguistek ere esaten dute hizkuntza bakoitzak garune eragiten diela beraien moduan, eta esaten derako gazteleraz el puente masculino baldin bada espainolek joera dute adjetibatzeko puente sendo, astun edo luze moduan. Eta alemanez aldiz da femeninoa, dibruke, eta orduan adjetibatzen dute dotore, lirain, atsegin moduan. Gu ez gara hartzen, baina hizkuntza bakoitzak eragiten ditu mundu ikuskerak gehiago konturatu gabe, eta beraz, horretan ere zientzia linguistiko modernoak arrazoia ematen dio Txiarregi. Gero itzulpenaz eta originalaz esan daiteke azken baten dena da itzulpena, ezta? Itzulpen ona edo txarra, perfektoa edo baina, mundua itzulpena da dena, komunikazioa itzulpena da eraren batean. Eta aldi berean, nire ustez, Txiarregik zeukan meskidantza bat, eta nire ustez ordukoa da gero itzulpen pila bat egin da. Da batzutan euskera batua edo euskera kultuak itzulgarritasunaren defektua da. Galdu da ahozko hizkuntzak gizarte tradizionalean leku bakoitzean zeukan olorea eta musika eta autonomia hori galtzen joan da berezitasun hori, eta itzulpenaren egiaren bestaldean dago hizkuntza bakoitzaren bizitzaren egia ere bai. Eta nire ustez, momentu horretan Hansunen novela itzultzeko proposamen aldean nire ustez Txiarregi edo Mitxelenak hauko ematen dio egiteko gauza bat originala, euskeraz sortzeko, ezta? Hori ere beharrezkoa hizkuntza guztiak behar dute komunikazio
munduarekin, da Liberian okin behar dute autonomia, baina ustez Euskaldunek azken hamarkadaetan galdu egin dugu autonomia. Ustez, evidentea da, ahozko hizkuntzaren bizitza hori tradizionala, nik ikutzen dut telebista eta txisteak erberaz dira. Txisteak eta hori da, igual ateratzen gara gai horrekin gai komplejoa da, baina, Baina, ikusten zuen horrekin harreman zuzen baten zuzen, Leturia idatzi zuen, berrogoi eta marreko urten erdialdean, bere bi kartzelaldien artean. Lehenengo kartzelaldia esan zuen berrogeita marrean, eta Bilbon ikasten ari zela, ingenieritza, eta bigarrena hirurogeian. Bietan, lehenengoa, eraitzi berria zen Donostiko betiko kartzela Ondarretakoa, eta egin berria zen Martutene, eta bigarren kartzelandia ere Martutene izan zen. Lehenengoan, kaskamotz utzi zuten, eta sekulako ilusioa egin zion, ziegakidea mutrikuarra tokatu, eta txisteko antalaria zen. Eta harin egiten zuen berba. Eta hor durante, txarei, horreko laguntalde batzuetan, oso azkar hitz egiten zutenekin, asko itiarrekin, espikarrekin igual, txiste bat kontatu, eta berak egiten zuen barre erdi zozo hori, erdi ergela, disimulatu nahian ez duela piperrik ere ulertu, eta ez dakit jende guztiak konturatzen da, hau da, desastre egutza, ez? Baina kartzelan, ulertzen zizkion, txisteak oso ondo mutrikuarrari, eta esaten dugu Euskal Herria helburun ura poza, ez? Sentitu zuena hor bat, parra egiten zuelako, eta bazekien zergatik. Orduan bai, bi kartzelaldi horien idatzi zuen. Kartzela aipatu duzun, nire ustez, kartzela involuntarioa da, eta ez zera, baina nire ustez, novela horren kontestua oso fuertea, eta liburu askotan aipatzen da historia askotan, asko testu asko idatzi direla kartzelan. Etxepare Gonzala kartzelan, Etxaun, Mitxelena bera linguistika ikasi zuen kartzela, jende piloa. Baina oso gutxi aipatzen da Soldaduzkarena. Baina nik entzun dio Bernardo Atxalari, Soldaduzkan idatzi zituela hainbat testo, kasu hori, eta Txiardiren kasuan, Ferrolen, lehenengo bi uda pasatu omen zituen Zamoran, uste dut esaera badago, uste dut Zamora defenditzen egongo zela, eta no se conquistó Zamora en una hora dago, parte hartuko zuen defentza. Eta gero Ferrolen, eta nire ustez kontestu hori oso interesgarria da, ezta? Gogorarazten dugu, jak ez dagoen Soldaduzka, zenbat Euskaldunkoan diren behartuta Euskal Herriaren kontrako erakunde armatuetan lanean, ezta? Eta nire ustez, Blas de Lezok eta Ukendok eta Txurrukak eta estatua dituztenak, nire ustez, Txiardik merezi duela estatua, parte hartu zuen zenean, eta Ferrolen edo Zamoren edo olako lekuratzean merezi dugu. Zehaztu egiten dira, nire ustez, Euskaldunek bizi gauzako kotidianoa balira bezala jasatzen ditugu jasarpen itzelak, ezta? Eta normaltzat hartzen dira, eta nire ustez dira normalak, ezta?
eta bueno, jak hor idatzi zuen ustez aipatu beharrekoa da hori ez da, zegoeratan bizi izan Txiardi eta beste jende guztiak ez da. Hango liburua, Juan Luis Zabala pintatu duen kronikak liburuaren azkeneko atalean, eta Txiardi kontatu zion hango eraren berri, eta ingurukoa lagunak batzuk ziren frankista porrokatuak, antzebilen molaren seme bat, molaren egundoko antza zeukana, eta oso Moskor ikaragarria zen, baina molaren semea zen, kontuz errespetatzen zuten, eta bueno, zirudien ez dakit Euskaltzaindiaren batzar bat, terrorgo sokaldutza ez, zirudien egokia, ez dakit novela bat idazteko, eta hain zuzen, ez dakit, sasoi hartan ikusita nola zegoen euskal giroa katakundetan eta bat, bitzia da nola egoerari buelta eman zioten gutxi horiek izan ziren erdi autistak, bakoitza bere aldetik Gabriel Aresti, Quintana, Kurtuik, Antolin Eguzkitzak ikasi zuten bere kabuz eta inguruan hasieran ez zuten horrelako laguntalderik praktikatzeko. Bestalde, bitzia egin zitzean, Txiardi euskaraz lehenengo ametsak egin zituen Ferrolen. Ordu arte bat txikitan eta nera bezaran da, noski, etzen euskaraz, hasi zen 7-8 urtegaz ikasten. Gero, ingenieritza, hemen, egin zen jotako horre egunean 3 ordu, oso modu disiplinatuan eta baina gero irensten zituen Anakleto Ortueta, Arturo Campion, Sagarminaga eta hori sekulako totzoa dena gazteleraz, eta horren jarraitzen zuen amets egiten gazteleraz, baina Ferrolen novela idatzi ala, garunak euskaldundu zitzaizkion, eta orduan hor eukizituen denengo ametsak. Gero, izan da nahiko batzuk oso zertatuta daude hizkuntza bakar batean ez, baina Txiardegik, adibidez, gero Waterloon eta Bruselan, erbestean, batzutan iritsi zen frantsesez amets egitera, baina gero, gazteleraz asko, Hendaian eta Donostin, euskera normalean, baina duan zenean Kaliforniara inglesez amets egitera etzen iritsi, ze Antolin Eguzkitzarekin zebilen. Beti da orduan euskeraz eta igual maizago egin zuen amets euskeraz Kalifornia baino. Bitzia, ez dakit egin zitzaidan notik jakitea liburu hau idaztean Gero interesantea da zerubide, Juan Luis Zabalaren kronika horretan aipatzen da, zerubide orduan zala udaletxeko parkea edo Ferrol del Caudillo, gaina zegoen frankismoaren zera da frankismoa zerbitzen eta zara egoera terriblea, eta Euskaldunen kontrako egitura militarrean jarrita, entzat hori terrible iruditzen zei, ze gero epatzen dute, eta sortzen ari zirela, eta bodere militarra ari ziren, bodere militar imperialista handi bat den partaidea ziren, eta hori, eta ziren 4 txadarrero, Unamun hori buruz hitz egiten alkartzen zirenak, eta nire ustez, historia retrospektiboan egiten da relato absurdo bat, violentziarekiko, eta, novela honetan, gaina kamuflatuta dago izena, baina, Ferrolen eta zerubide omen da parke hori,
eta gaur egun deitzen da Reina Sofia, ez da? Ez? Reina Sofia gaine ipini dute gero izena, bueno, da oso turbulentoa kontestua, ez? Kontestua, eta sartzen dana gainean relatuak, ez da? Horre, zerubiden, bakarrik nago zerubiden, horrelazten da novela, eta hor kontatzen zaigu Leturiaren batez ere maitasunaren ibilbidea, nolabait maitasun erotiko batetik, igual agape estiloko maitasun batera, edo Kierkegaard zen oso garrantzitsua, existentzialista zen, Txarregirentzat garai hartan, Kierkegaarden egoera estetikotik igaroko da Leturia egoera etikora neguko azkeneko aldaketan, baina dena dela bai egoera etikoa, bai egoera estetikoa, edo eros, edo agapek edo dute porrot, ez? Gaizki amaituko kontuak. Eta novela oso modu finean eta zehatzean, berak, esan zuen, hau novela filosofikoa da. Zenbaitek leporatu diote, trama handirik ez dagoela, eta gogoeta garrekin da bar, baina, kasierak esan zuen, novela filosofikoa dela. Orduan, erakusten dizkigu Leturiaren gogobidea oso modu zehatzean, eta Joseazuk mendik esaten dutela, euskeraz inoiz egin den existentzialismoaren azalpenik osoena. Txardei, garai hartan, esaten zuen, ni, definitu behar benu, orduko txardei, orduko txardei, bere burua definitu behar izan balu, esango nuke ni naiz, existentzialista abertzale. Aurrena existentzialista eta gero abertzale. Eta novelaren azpiegitura filosofiko guztia da, goitik bera existentzialista. Hor, duda planteatzen novelak, hain existentzialismoaren esposizio bada, ez da, eta gordo pixka bat, modaren, momentu hartako modaren, berzio bat egin zuela, modan zegoelako, herri txikiek, kultura txikiek duten behar horren gati, etengabe homogologable egitera, orduan modan dagoena imitatu behar da, bestela inok ez zaitu rekonozitzen eginda ere ez, baina rekonozimentu behar hori da moda imitatu behar ez da. Nire uste argi dago, baina dago, ez dakit, non irakurri nuen, existentzialismoa planteatzen du program filosofiko askatasunarena, ez da? Jaingoikorik ez dago, edo baldin badago, ausentea da, horretan joan da, libre gara, ez daukagu providentziarek ez da, orduan bakoitzak erabakitzen dauz egin, hori da, ez? Korregitu ez, zuzera askatasuna daukagu, eta aldi berean bizitzak ez dauka tragedia bat da, eta tragedia batean aske gara, zer egin. Normalki, gauza bat egin edo bestea, tragedia da azkenean asuntoa, hala ere aukeratu beharra, ez da? Eta, hemen novelan planteatzen den aukeratu beharra oso simplea da, ez da? Maitasun historia baina oso, ez dakit, oso primarioa, eta orduan, bat eman, ez dakit nun, baina irakurri du, Txardik hau ezin zuela momentu hartan gai politikoari buruz hitz egin, esan duzu abertzalea zela, baina abertzalea zela ezin zuen esan Ferrol del Caudillo, ez duela euska egiten, ez da? Eta Bilbon bez, ezin zuen, ia zer esan, eta eraren batean, maitasun historia hori dela, alegoria moduko bat,
askatasun politikoaren zer iruditzen zaizu? Liburuan, atentzioan ontzidan berba, izan zen aberri. Testu inguru jakimatzen, eta azkeneko kapituluan, negua, eta hor, bueno, miren beren eskalagunarekin elkarbizitza desastre bat izan da, azkenean Leturiak alde egin du Parisa, eta hor bakarrik azten da bueltak ematen eta topatzen du horrelako soluzio bitzi bat, ez, bere barru ustelduari irten bide emateko da. Ez ordura arte bezala pentsatzea zer aldiate beste neuri eman, edo zertan haute zerbitzatu, baizik eta zer eman dizareke ni bestei, nola alditu zerbitzatu. Bihurtu nahi dut nire ingurukoen txako. Orduan, bihurtuko naiz, orduan arte abandonatua zeukan mirenen zerbitzari eta txakur leial, eta nire berriaren ere bai. Hori ez dut, ez? Mirenek behar nau, aberriak behar nau, eta ingurukoek behar naute, eta beraz itzuliko naiz altzurainera, eta han beraien zerbitzuan jarriko naiz. Baina aberria hitza erabiltzen du hor, eta zentzura ikaragarria zen, eta agian, malgutasun historia, zu dinozuna, izan zuten modu bat zentzura pasatzeko, ez? Kokatzea bai miren, aberria, bien bitartean, zeuden ekin eta bar. Horre existentzialismoari loturik Leturian agertzen da esaldi bat oso esanguratsua, eta da azke izan nahi dut neure esku neure geroaren erabakitzailean izan nahi dut. Eta existentzialismoak erakutsi zuen, eta Txiarregik bere egin zuen, baina Ricardo Arregik edo gazte eroek, izan zen denboraren ikuspuntu berri bat ekarri zuten, giza denboraretan. Esaten zuten, gauza bizigabeak funtzean dira oraina, zer dira presentzia, agertu zuten zezkigu, funtzean, bizidunen, bai landaren, bai animalien, denboraren gezia da iragana, geneek eta erabakitzen dute zelan errepikatu behar dugun iraganetik datorkiguna, eta aldiz, giza denboraren abiapuntua da geroa, proiektu, etorkizunari zabalik eukitzea gogoa. Adibidez, imaginatzen bat badugu gertaera historiko da dut esaten bat, Txiarregi badoa ekin sortuko duen bilera. Ibaizabal, eta zer ikusten dugu horren pirikoki? Tipo bat, paseoan, Ibai atzetik. Horrek ez dauka ezer historikotik. Historikoa bat bada da Txiarregi buruan daukagulako oraindik inon ez dagoen zerbait. Eta da, hori euskara potente bat, Euskal Herri batu bat, fundamentu apur bat kontu sozialetan, eta bat, proiektua etorkizunerako. Baina, izan zitekeen ere txolo bat, antzeko proiektua daukana. Bereizten dituena da zuzen ere iragana. Txiarregik, euskarazitasi du, harremanak egin ditu, guzti egin da, eta gaitasuna dauka orain etorkizun baino ez den hori noizbait orainaldian mamitu darik. Ez, bultzatzeko. Eta txoloak berriz ez. Beraz, hori, geroa, iragana, oraina da giza denboraren gezi existentzialista. Txiarregik bere egin zuena, ez? Oso kritikoa zen, berak iraultzaile deitu zituenekin, ez? Bizkat, askotan izaten dira, iraultzaileak horrela bizkat moketako iraultzaileak esatu dutena, bueno, etzidamu ez da zer
Zergatik, hori delako zuzena eta polita. Txeardegiren erantzuna da. Baina iragana daukagu. Ezin da dekretuz desagerrarazi iragana. Proiektu bat espaitu orainean mamitzeko. Beraz, fundamentu pizka bat baldin badugu, izango da, kontuan hartzen dugulako ere nundi gatozen. Erabakitzeko zer izan nahi dugun. Eta geroari zabalik dagoen izakiak daukana ezinbestean da noski heriotza. Heriotza da, Txeardegiren nobeletan funtsezkoa, puntaz eta hartazen ere bai, eta orduan egin ditzakegu proiektuak etengabe, gerora zabalik eta gara, baina azkenean hilko gara, maite ditugun guztiak hilko dira, eta gutaz ez da arrastorik ere dituko mundu honetan. Eta, Txeardegik uste du, hori kontuan hartu barik ez dagoela jakinduria minimorik gizakien artean. Ez hori goitik bera asumitu behar da apurat aurrera ditu. Hain zuzen ere, heriotza hori, heriotza individual hori da, proiektu politiko eta sozialen historikoen motiboa ez da. Trascendentzia soziala dalako eta politikoa. Ikusten dut, existenzialista guztiak oso politikoak dira, denak askatasuna ulertzeko zitek beste era batean, baina ulertzen dute, azken batean, Camus eta Sartre eta honen guztiok politika moduan, denak daude politikan goitik bera sartuta. Unamuno bera ere bai, unamuno beste gauza bada baina. Eta, hain zuzen, osasuk manik esan du, gerra osteko giro kultural osoa Euskal Herrian, bai antzerki berria, bai poesia berria, otzalar eta bide, eta jakin bera, eta noski, Txeardegiren novela gintza, dena dela erabat existenzialismo. Osakiumente, oso existenzialista bere pentsamentua, osakiumenderen kasuan. Bai. Ez da gero bestalde, askatasun hori, neurri batean, gizaki hori, berez, bidegabeak diren egoerak zuzentzeko askatasuna, neurri batean, politikaren bitarteko, Txeardegik uste du ematen digula mintzamenak. Mintzamenak egiten gaitu nolabait libre naturaren aurrean, ez dagoelako loturarik sonu segida baten eta aipatzen duen gauzaren artean. Guk esan dezakegu itxaso, edo zi, edo esan genezake petetz, edo tons, eta goitura daukagu, eta gero ezin dugu dena ditu, zinara gauzak aldatzen hasi hizkuntzatzi eragin funtzan da mintzabidea eta komunikazioa, eta bakarrik inork ez duke ulertu. Baina horrek, hizkuntzak ematen digu bereizi egiten gaitu naturaren handiko, nerako tatxarrerako, eta eta hau leturian agertzen da, eta Unamuno eragile saiakeran ere agertzen da, eta idea bat, adimenari, ulermenari hila gustatzen zaio. Oda, hiztegiak dira hilerriak. Zergatik, gauza hitz bihurtzean gauza hori hil egiten du. Hitzen ondo esan agertzen den esaldi dira. Errusinolak egatzez egin dezake, errusinolak kanta dezake, errusinol hitzak egatzez egin dezake, errusinol hitzak kanta dezake, ezin du errusinolak bai, baina errusinol hitzak ez. Zergatik, hilik dagoelako, badena hitzera pasatzean, baden hori hil egiten dugu. Eta, egia da, errusinola ezagutzeko ez dugu zertan hitzaron errusinola hil arte, baina
ezagutza zientifikoak, hau da ondo ezagutzak eta bai eskatzen du disekzio neurri baten. Orduan, zentzu horretan, heriotza, mintzamena, denbora eta askatasuna oso loturik daude existentzialismoan eta dira Txiarregiren existentzialismoaren azpiegitura filosofikoa. Gaia, aldatuko dugu. Bai. Aipatu egin duen gaietatik aparte, baina egon zen momentu batean, duztot igual, zer ikusia daukala lehen egin duzun berizketarekin egan eta zuagoa eta egan. Eta ustez, euskoa pixka bada Odiseren mundua. Baserri mundu badago, mundu autonomoa, mendiko hizkuntza da, mendi espazio badago, edo hori Arkadia moduan edo ulertu daiteke eta literatura punto bat sortu, espazio horretatik abiatuta. Eta euskal literatura tradizionala horretan oinarritu da, eta Ulisek bere konzeptu guztia horretan oinarritu zuen, euskaldunak poema, herri zar tradizional horren kantu egin nahi izan zuen, eta nire ustez Txiardegi egin zuen gauzetako Txiardegi bakarrik ez, abiapuntua guztiz diferentea da, eurek ikusten dute, ja ikusten da 19. mendetik, gizarte hori lehenengo sektorea, termino ekonomikoetan hitz egiteko, lehenengo sektorea desagertu egingo dela. Ezta? Eura iraztira jaio mendian, pero abarka bezala edo horixe bezala, jaio dira hiria. Da hiria biltzen du poblazio gehiena. Orduan, Bilbon Grabel Aresti edo Donostia Txiardegi daude beste mundu batean. Eta gainera, Txiardegik eta Arestipe ikusten duten irustez, lehenengo sektorea desagertu inbar dela. Euskal mundu tradizional hori ekonomiaren evoluzioagatik desagertuko dela. Eta egiten du proposamen bat guztiz diferentea. Eta nire ustez da proposamen linguistikoa, euskara batu berri bat, hizkuntza artifizial bat, beste entzat, eta horizen entzat hizkuntza artifizial bat, literatura guztiz ez euskaldun bat, ez da? Literatura arroz bat, ez da Arkadia hori, edo orduan, eukin zuten polemika bat oso horra, baina oso interesantea, ze hori zigiltzan bere munduan, ez da, bere huitzi, eta erengo euskaldun horretan, eta horko kultura defenditzen, ez da. Eta nire ustez, Txiardegik eta Arestik batez ere, baina gero Mitxelena gero hori ulertu zuen, beste literatura euskera beharrezkoa genuen, euskera berri bat, eta euskeren berfundazio bat, eta literatura homologable bat, ez da. Eta nik ikusten dut hor, dikotomia handi bat, zera gero, pasatu da denbora eta argi dago non zeukan arrazoia. Ze nire azerrerik ez dut ikusi bultatu nahi zenetik, gana txaleta dira, ez da mendian. Ez da? Eta mendiko hizkuntza bera ere desagertu egin da. Daukau, euskera deslokalizatu egin da, ja lekuan lekuko euskera hori, euskera eder hori galdu egin da.
leku gehienetan, eta orduan nahi badugu hizkuntza bat, izango da hizkuntza nazional bat, edo ez dugu, edo bestela museora joango da jendea, jende individuala, kanposantu da jazza guztiak, eta gero, baina hizkuntza hori, filologoen gauza edo museoko gauza da, ez? Eta orduan, nire ustez, novela horretan, badago, mundu, ez dakit, zeko, adibidez, Unamunorentzat, Euskalduna benetan zan bestea. Gerra eta paz esaten du, Euskal mundua hil behar da, eta euskara ere hil behar dugu, ze amaitu da, eta dukago berria. Ustez literatura honetan proposatzen da literatura nazionalista bat, herri berri bat sortzeko, ez da? Nazio berri bat sortzeko, ez? Bai. Zirarek, Unamuno erabiltzen dutenen jarreraren kontra altzatu zen, gure mundurako ez du balio, modernitatean euskarak ez du balio, oztopo zaio salerosketari, eta baita ere altzatu zen fatalisten kontra. Asko maite dute euskara, baina ikusita mundua nondik noradoan, ez dago zer egini, eta orduan honena da onartzea gure desagerpena, eta bestela orain borrokekin, euskara artifizialki iraunarazten, ez da gizema antigu, horrek agonia luzatzeko besterik ez du beti. Eta etxerregi jarrera horien kontra altzatu zen, eta ez badago, oraindik badaukagu zer egini, nahiz eta askok hil-kanpaia gero dituzte oso pozik eta bat, baina egiten badiogu lan militanteari eta prez bat gaude erosotasuna sakrifikatzeko gure eguneroko bizitzan, oraindik garaiz gaude zerbait egiteko. Eta orduan horretarako plantatzen zuen maila individualean, etikoan, edo bilakatzea de facto elebakar kalean, nahiz eta hizkuntza bi edo gehiago jakin, baina kalean euskara besterik ez, ze bestela eraldunak askotan enteratu ere ez dira egiten badagoela euskara ezarrako gauza bat, eta bestalde batetik, esaten zuen, maila politikoan Euskal Estatua beharrezkoa da, eta ez hori bakarrik, Euskal Estatuaren tresna guztiak euskararen alde ipintzea. Bi adar horiek azpimarratzen ditu, eta bestela esaten zuen, bestela oso gatz, izango da iraute. Irautea, Unamuno planteatzen duena da, irautea, espainola izatea oso komodoa da. Onaritzen badugu instituzio espainolak eta hori, oso komodiade bat aukeratzea da, euskeraz egiten jarraitzea da sakrifizioa edo zer, nire ustez, nire bintzate kontestu horretan, dikotomia horretan, nik balio emango nioke hori, txikitasunari, txiki izatea, handi izatea baino hobea da. Ez da? Idazle batek idatzi behar duzu hori Pere Rebertek idatzi duen hizkuntza. Ez da? Eginak esan du dena. Ez da? Eta nire ustez balio handia dauka eta existenzialismoen barruan existentzia nire ustez posgarriagoa da
hori, Euskaldunen gauza, nire ustez, politagoa da espainolena baino. Nire ustez, konta dezakit anedota batek, antzian Kubako historian badaude anedota oso politak ez da, Kuba ja guinde horako goeran daude eta Kubako indigenek utzi dute bakarrik esaldi bat hola famatu. Toponimian bai Kuba osoa toponimia indigena da, baina hile egin zituzten espainolek oso epe laburrean esterminatu zituzten, gehienak txakurren bidez, txakur mastinekin soltatzen zituzten eta akabatzen zituzten indigenak eta esterminatu zuten jende indigena guztia eta gero importatu behar izan zituzten aurreatik beltzak eta esklabutza horti sortu zen. Baina, horregun dago historia oso polit bat Atuei indioarena. Atuei izan indio bat Puerto Rico, gaur eguneko Haitikoa, espainola egan Republika Dominikana zeukaten kolonizatuta eta indigena batzuk alde egin behar izan zuten. Talde bat joan zen Ugara. Eta tartean hau Atuei. Mila bosteun da Marian espainolek erabaki zuten konkistatzea Kuba. Simultaneo egin zuten aldi berean Nafarroako konkistarekin. Albako dukea konkistatu zuen Nafarroa eta Velázquez zan Republiko burua eta konkistatu zuten Kuba urte berean. Eta esterminatu zituzten indioak eta batzuk harrapatu zituzten bizirik eta tartean Atuei indigena. Eta heriotzera kondenatu zuten eta heriotzera kondenatu eta juntatu heriotz zeremoniarak ejekuziorako konbokatu zuten indigena guztiak eta euren soldadoa elkartu ziren Baiamo deitzen den herritxo batean eta montatu zuten hori gurkabea, erretegia montatu zuten eta azkenengo zere izan zen Dominiko bat joan zen kristau bihurtzeko heriotzera kondenatutako mutila Atuei. Eta, igual pentsatzen duzue asmantzen ari naizela, baina Bartolomé de las Casas Dominikoa zen presente zegoen leku horretan da bera kontatzen du. Fantastiko heriotuko zeizu. Eta, han zegoen Dominikoa atea zen, indioa kristau bihurtu nahian, eta esan zion indioari ia nahi zuen kristau bihurtu. Atuei espainolekin tratu asko egin zituen Haitin, gero Kuban ere bai, espainole zituzten tratua kumplitzen, eta horren bazekien espainol pixka bat. Atuei esan zion, ia onartzen bazuen kristau bihurtzea bizirik utziko zuten. Dominikoak esan zion, ez kondenatuta zegoela eta erreber zuten. Eta orduan Atuek esan zion, zertarako nahi dut, nik zertarako ingo nahi kristau. Eta Dominikoak esan zion, kristautu ezkero beste bizitzan zerura joango zala, eta zeruan bestela basutan edo infernuan da zeruan leku lasaia zala eta oso ondo biziko zala eta zeruan eta bera galdetu zuen eta zeruan espainolazkoago
ez nio jakina, ez nio Domeniko, orduan ez dugu nahi. Ez da, eta nire ustez da fabula politiko bat, errealitate historiko, anekdote historiko erral bada, baina da haundikeriaren, eta euskadunen, eta herriko, munduko herri txiki guztien zerak, onartzen badugu, espainolez egitea, Espainiako imperioaren ontasunak onartzen baditugu, komodoago, zoriontsuago izango da, baina non nahi du zoriontsua izan. Eta nietzsche guztiak esaten zuela, zoriona txorrado badela, inglesen invento badela. Ez da? Eta nire ustez, euskeraren aldeko, edo herri txiki baten aldeko rolloa, ez datorrela haunditasunetik edo ona edo zorionetik bezik eta hori, ez dakit zelan deitu, baina duintasuna edo askatasuna esan dugu, ez da? Txigarri, behin eta berriro epatzen dugu, kontuaratzen dugu, unibertsoa, zein zela den, zein bat aldatzen diren gauza, gu ez deusatara lurra, ez da ezer, unibertsoa. Eta tamaina horiek gogoan zituen etena. Eta orduan, Euskal Herria zer da, galaxien eta kontuan alduta. Eta orduan ez da baina badago beste zerbait, ez dakit, eramaten zaituena, nahiz eta duintasuna, askatasuna, zerbait egitera, nahiz eta jakin, igual, absurdo xamara dela, edo erruzela, baina bultzada hori... Imperio Espainola baino gauza absurdoa hori. Eta gero, hori, espainola izateko esen kritikoa izan zen, apur bat, berak destinatu zuen esaterako hori aperrea, nola egiten zituzten indioak aperrea, hau da, txakurrak kaiuletan gorde gozez erdi hiltzen utzi, eta orduan indioa jatzazuten korrika, ireki kaiola eta txakurrak gozez indioaren ganako, eta janez, eta orduan izan zuen, eta babestu behar ditugu, eta gainera erabat absurdoa da esatea hemengo indioek ez daukatela harimari. Zen ez da bai da importante bat ez, ez, Ego Amerikakoek badute harima, eta horregatik ezin ditugu esklabu moduan da hori. Harimarik ez daukatenak dira Afrikako beltza. Eta orduan marikarri, horiekin ez dago problemari. Orduan garbi dago Txillardegiren ikuspegia dela oso antikolonialista bai, oso erradikala antikolonialismoan, eta gero piztu ditugu mespretsuak eta Gaskuña plazan eta operazioan oso bazen norlako pasabizo bat Bai, Gaskuña plazakoa behin Donostian nengoen eta lagun bat deitu nion eta esan zidan elkartuta zegoela batekin ezin zara etorri bulebarrera eta joateko ni Antibora eta enekin ondo zer zan, baina hartu nuen autobusa esan zidan, gelditu Antibora iritsi eta Matia kaleko lehenengo paradan gelditu. Eta gelditu nintzen jende pilo bat zegoen, eta esplikatu zidaten zara Txillardegi baserria zegoela leku horretan, da udaletxeak, Txillardegi gura eta berak prekusia zeukalako, zipitzeko Txillardegi izena inun, ipini ziotela plaza txorre, plaza de Gaskuña izena. Eta ordena nahi zutela errebindikatu izen original ipintzeko baserren izena Txillardegi plazatxoari.
eta ni galdetu nuen eta zergatik egote ipini nahi Txillardegi, zenik igual despistatua naiz, ennekien Txillardegi lotzen zutela rollo antiterrorista edo hori, ennekien Txillardegi beti ezagutu dut, eta erekin zerikusirik gabe, ezta? Eta esan zidaten horregatik zala, inkorrezio politikoa, esan zidaten inkorrezio politikoagatik, eta konturek, esan nion, eta Matia, ze kalea Matia zan, eta Matia, hau, esklabu trafikante, berezazoiko esklabu trafikante hundiena izan zen, beltzen trafikoan ibili izan, eta nik ondo ezautu nuen, Esa de Queiroz, novelista portugues bat, eta Esa de Queirozen papelak errebisatzen edori, eta, bibili nintzen bilatu nuen, batxin nuen, Esa de Queiroz izan zen konsula Habanan, Portugalgo konsula Habanan, eta defenditu zituen txinoak. Txino esklabo moda ekartzen zituzten, kontrato librea zen ustez, baina kontratoa kantonen egiten zen, sinatu egiten zuten txinoek, baina kontratoa zen bidaia ordaintzeko 10 urtetan egon behar ziren esklabo kondizioetan. Osa, sinatzen zuten hori, 10 urtez esklabo izatea. Ezta? Da Esa de Queirozek, pausak egin zitu horren kontra, Matia zen, eta Larrina mundagako kuadrilla bat, eta horiek ziren trafikanteak, ezta? Filipinetan zituzten nahierak etori, eta hau antolatzaile nagusia izan zen, eta azkenean Kadizen zeukan ofizina, eta gaixotu zenean, Matia testamentuan, utzi zuen testamentu egin zuen, emateko diruaren parte bat, milionariko, diru itzela zituen, eta parte bat sarretxeak eraikitzeko Donostian, zizuen. Orduan, Fundación Matia gaur eguneko sarretxeen zera, baina hori zera da, orduan Matia da, orduan Txillardegi gisa horien zioten, gisa bezan ditu, violentzia maila eta hori konparatuz ez da. Eta Matia ditzen da kalea, baina gero, arrezkero, gertara horrekin fijatu naiz izenetan, eta, da terrible. Salamanca zan, Arreo Salamankore, Jose de Salamanca, esklabo trafikantea, hemen Ibarra familia dauka, Banko Bilbao Bizkaia hori, Ibarra familia ez da, Ibarra familia esklabo trafikantea zen, darrapatu zuten askotan. Bere barkoak errekizatu zituzten inglesek, eta epaitu eta zan, Manuel Portugaleteko benefaktorea, Manuel Calvo, esklabo trafikantea, Donostia festival Donostiako zine festivala esklabo trafikotik dago, zera Zurrueta izan zen lehenengo, gero zine, Alangoresko zine, Iban Zurruetare ondorengo zuzena izan, eta, Donostia hartzen duzu, eta esklabu trafikantea eta militarrak eta zera, eta daukate hor Medeia Bila, Blas de Lezo, Ukendo, zera, eta, iruditzen zit, inkorrezio politikoarena, ne ustez, inkorrezio politikoa, historikoa normala da, ezta? Baina Txillardegi hartzea, inkorrekto bezala, kaleetan, dari guztietan daukagun gentuzarekin.
lehengo batean, lehengoan ikusi nuen, Antoino enpresa bat, ez da gizeman milioitako inbertsio bat jaso duela arma fabrikatzeko, estatu batuetako armadarentzako komponenteena. Eta gero hurrengo astean ikusi nuen Real Sociedadeko presidentea zalako, agertu zen enpresa horren arma fabrikante handi horren ospatzen, eta Realeko horren inkorrezio politikoarena nire ustez da ohore, txeardigiri egiten diotena ohore handi badaz, eda rekonozitzea, ez duela sekulan meritorik egin, zer eskarri. Bai, ez da hori izen da hor, hemen dago, ez da izen bada gauza dituean, dena da, terrible, hemen arma fabrikazioa, armamentismoa egin, arma fabrikaekin, eta esklabu trafika. Historia guztian ustez itxura aldatuta dagoz, esklabu trafikoaren gai hori oso marginal modan tratatzen da, hemen industrializazio, Bilboko kapitalaren akumulazio esaten dana, akumulazio primitiboa ikasten dena guk kapitalaren Bilboko esatu dute burdina zala, esklabu trafikoa izan zen. Neurren handi batean, gutxienez familia horietan, Ibarra, horiek esklabu trafikantea ziren, lortik atea zuten dirua. Esan nahi dut, hori hori handia egiten diotela, Euskal Herrian alde zerbait egin dutenei, kale izenak ez ikintzen hori ba. Leturia eta gero. Zerrein izan zen betik lehen etxaiak. Untaz eta zer badu artikolo bat betik lehenen kontra klasean beti notariko nedan. Baina bera izan zen espezialista betik lehena izaten zeo zertan. Eta leturia bakarrik eta, jende askorentzat, lehenengo modernoa, lehenengo pertsonaia problematikoa, lehenengoa, arrazo psikiatrikoa eskuena. Marcos, itzein behuago mikroni, leturia bera izan da lehenbizikoa hainbat eta hainbat kontutan, ez? Berak izan da Euskal Nobelagintzan lehenengo protagonista problematikoa, arazo psikiatrikoak izan dituena, izan da, eta hori da, aitzinaritza trista ere bai, izan da, lehenengo protagonista novela batean, Euskal novela batean, bere neska laguna tratu txar fisiko eta psikologikoagatik hiltzen duen. Bai. Gero Txiarregi berak Elsa Schelleren idatzi zuen, lehenengo protagonista emakumezkoa, eta bat, ez? Orduan, beti lehen, eta gero lehentasun horrek zabaldu dio bidea, euskal literaturan hainbat eta hainbat du. Eta, adibidez, animaliei lotuta. Hor agertzen da, oso garrantzitsua da, miren maitearen pintxo zakurra. Gero, eta inauguratu du zentzu horretan, Txiarregi euskal nobelaren ugaztunena. Oso garrantzitsua izan zena, 50, 60, 70 baldietan. Hor, tximinoa oso importante izan zen Perule hartzako, baina gero Elsa Schelleren katua, mimu, edo zaldiak, behiak, baleak, satorrak, astoak, edo non agertzen dira. Eta gero, 80ko hamarraldian, ze Euskal Nobela egiten du apur bat evoluzioaren, geziaren kontrako norabidea hartu. Eta orduan, ugaztunak eta gero datoz xomorroak. Eta 80ko hamarraldian betetzen dira Euskal Nobela
bilkerrez, zitzak, kakalardoak, erleak, eulia, eta auskalo etorkizunak zerrekariko dugu, baina hor lehena, aita jauna, sartzeko orduan animaliak Euskal Nobela gintzen, izan zen txillardegi eta pintu. Bilaren egunkari eskutuan. Eta gero, bestalde batetik, etorkizunari begira, hori txillardegi gero eta gehiago ibili zen hizkuntza laritzan, eta baina igual eramango gaituzte ez dakit. Euskal Horora eta ez dakit zer hori duden. Badakin, badaudela galdera gaiztoak. Ez? Badaud. Bada. Nahi duzu? Ez dakit, oso gaiztoa bat da. Gaiztoa asmoz ez. Begira, gaur etorri zait burura eta oroimenera. Urtea dira, baina leturia egin ondoren, nola nahi ere. Bilbon berton izan zen eztabaida famatua, garai hartarako famatua. Eta izan zen Bilboko Luises, alako areto handi batean, uste jesuiten esku zegoela garai hartan, Korte Ingeles atzean. Eta egiten ziren, Logendio gabe, mila esan. Eta egiten ziren alako zinema handi baten modukoa zen, gela handi bat, hauen askoz handiago. Eta bete egin zen. Zergatik, antolatu zen eztabaida bat txiardegi eta atzaga. Garai hartan modakoa, biak ere, moda erlatiboa ez da, gure herri txikian baina egin zen. Eta halako batean, gaia polarizatu egin zen, zen txiardegik hartu zuen fama, politikoki ez oso zuzena behar bada, baina fama hori literatura konprometitua, engaiatua egiten zuela, eta ezote zion horrek literatura egiten, eta nio estetikoa hartzen du edo gutxietzi egiten. Eta hor zegoen bestalde atzaga edo potx banda, Joseba, ezta? Eta literaturaren autonomia aldarrikatzen zen. Eta, hasi zen eztabaida, pipu, zuek gaur daukazuen baino tonu asko zere biziagoa, kontrakotasun bat zegoen. Eta momentu batean, atzagak esan zuen, horrek, eztabaida literarioa baino gehiago, ematen du, hemen gaudela, dundun batzeko txiardegi eta raizugar atzaga. Hau gozeo konbate badela, ezta? Orduan, galdera horkidoa, bion zan nahi baduzue, ze gelditzen da eztabaida hartatik, polarizazio hartatik, noraino kontzera daiteke txiardegirena literatura konprometitua, ze zentzutan konprometitua, kontrajarri egiten da benetan literaturaren konzeptu autonomo edo estetiko batekin debate hori, ez da, apur bat ekartzea. Ez dakit debatea Dena Bernardo ez egote hemen, justo duela hilabete Gasteizko Unibertsitatean filologiako ikasleekin etorri. Eta hitz egin zuen gai horretaz. Eta esplikatu zuen oso gaizki azaldu direla bero liburuetan etorri horren ondorioak eta literaturen autonomia, literatura gauza bada, euskera literatura egitea eta ona izan da dira, ezta? Eta literatura beti da politikoa, ezinbestean da politikoa. Ez dago bat da bestearen kontra, eta ustez, berak esplikatu zuen, bere hitzak eta argumentuak erabili direla, berak, esplikatuko dizut, nien nintzen egon hor, eta
esplikatuko dizut nik pentsatzen duena momentu horretan kontzeptu horiei buruz, ezta? Bai, planteatzen zen, alde batetik literatura konprometituak, eta bestetik, beste gauza bat. Eta poten idazten genuena, konzeptu horren kontra egiten duen, eta iman motibo horrengatik abar. Esplikatu daiteke, ze gaia pixka komplejoa da, eta orduko egoera zautu behar da. Euskalduna, historian zehar mila bider bezala, situazio oso konfliktibo batera heldu ginen, ezta? Egon zen herri burruka oso fuerte bat, ez da 70ko hamarkadan, baina batez ere 70ko hasieran herri mugimendu handi bat, alderdi pila bat, diferenteak, troskista, maoistak, era guztietakoak, baina herri mugimendu fuerte bat antifaskistoen kontra eta beste gauza guztien alde. Mugimendu hori 76, baina batez ere 17an, egon zen mugimendu batzu, errepresio handitu zen da itzela izan zen, baina batean sortu zen 17an, baina transizioa eginda zegoela, junta demokratika, eta ez dakiz zer. Eta sortu zen ondorioz, eta Partio Komunistak onartu zuen monarkia, PNV sartu zen konstituzioa egiten, eta abandonatuta gelditu zen, hemengo herri mugimendua, gelditu zen abandonatuta. Eta mugimendu oso fuertea zen, 75an, 76an, 77an, eta gelditu zen abentura politikoki. Orduan, politika desplazatu zen beste parametro batzutara, beste esfera batzutara, ezta? Barzailuz joaten zen Madrilera eta konstituzioa, eta herri mugimenduan irustez gelditu zen eta nik esango dizut nire zera nien nintzenetakoa, nintzenen etaren aldekoa, rollo asamblearioan eta mugitzen dut, eta komunista libertarioen, zera ez libertario Mileiren zentzuan, eta rollo horretan mugitzen dut, rollo asamblearioan, eta batean aurkitu ginen, baina ja tipo montatu dute ja monarkia restaurazioa, espainolek restauratu dute monarkia, ez dute aguantatzen belaunaldi bat, normal batekin, Maria Cristina exiliatu behar da, Isabel II errezete, Alfonso XIII, eta orain berri izuten, oen barriro induten, eta restaurazio bat egon zen monarkiarena, eta baina botere guztia erabaki izan hemendik kanpora. Eta hemengo herri momentu gelditu zen guztiz. Horan jente piloa, nire belaunaldiko jente piloa, baretan sartu ginen. Eta haren alde gendenak edo ideologiaz, eta bat gentozenak eta ez gentozenak. Eta egon zen polako desplazamiento, eta jente piloa sartu zen drogen mundura, izan zen, Espainia izenepini zitzaion horri, el desencanto. Eta kontestu horretan, ubikatu behar da. Eta niretzat, literatura, 76an edo 77an, pentsatzea literaturarekin, edo novela bat idazten, edo zera, aldatuko genuela gizarteak, parkatu eta, niko lokola harinez espliatzen nirea, ez? Gero, txarrieren ulertzen dut, Bernardoren nabe bai. Eta, orduan, nik ze pentsatu nuen momentu hortan, aldatzeko modu bakarra, eta epe labur batean, negoziazio bat egotea, baina indar batekin.
Eta zen indar bakarra transizioa beste era batean gertatzea bidera zezakena. Orduan, niretzat, adibidez, zu galdetu duzuna, literatura komprometitua, gilipoia bazan, Guarda Zibilek ez zuten Poeteko nobelarik irakurriko, ez Etiopia ezer, ez erregeak, ez soekoak, ez inok. Eta orduan, nire ustez, nik ikusten nuen gure literatura oindik gaina esen existitzen, ez zaukan entidaderik, ez igual inona, termino politikotan. Eta orduan, Espainiako egitura aldaketa handi horri aurre egin altzion, edo lortza ezaken bakarra zerbait kondizionatzea eta naiz eta niretzat gerra izan desastre bat eta bide itxi bat izan. Pentsatzen, igual bi urtetan lortuko dugu zerbait. Orduan niretzat gauza bazan literatura eta literatura eta euskal momentu horretan, euskal komunitatearen baldintza politikoak jokatzen ziren enfrentamendu horretan. Enuen bape asartatu, zen pentsatzen nuen, bi urteko negoziazio bat izango zala, hiru edo lau urtekoa, eta ja gero niretzat eta bihurtu zen beste gauza, baina, hori bizitzan, existenzialismoak esaten da, gauza bat nahi duzula, eta beste bat ateratzen zaizula ez da. Baina, literatur ulertzeko, literatura nire ustez komprometituaren konzeptua dauka zentzua, literatura hori hegemonikoa baldin bada. Jendea garen iritsi bat zaitezke. Euskal literatura momentu hortan ez zegoen rekonozituta ere. Dagu nahikoa genuen literatura lortzen denuen batek aintzat hartzea literaturatzat ez da. Eta lortu zen, hurrengo urtetan Bernardo demostratu zuen bere literatura zala Espainiako Europako edozein autororen mailakoa ez da. Eta rekonozimiento hori izan nire ustez literatura momentu hortan lortu zezakena egola ez da. Eta ordan niretzat, nire esateateko, kasu horretan, kompromisoaren ideia, erabili zen terminetan bintzat, nik genuen bai. Dena dela nik uste dut hor badaula Jean-Paul Sartre lan bat Gredoie Pobreza Intelektuel, eta lan hortan Jean-Paul Sartrek aztertzen du Frantziako aldaketa prozesuan eta maiatzaren 78 guztian zer izan behar zuen intelektualek jokatu behar zuten papela erreboltaren aurrean. Eta hor sartzen du ere, intelektualen ere muan, sartzen du literaturaren ere bai, poesiaren ere bai, eta pentsamenetan ere bai. Jean-Paul Sartrek sartzen zuen azan, eraldaketa prozesu baten erdian, intelektualen papela izan behar du papel aktibo bat, eraldaketa horren alde eta erreferta horren armadura ideologiko, baita igual poetiko eta horretan ere bai. Egon uste, zerre momentu batean defenditzen bali badu literatura konprometituaren idea, ez da literatura pistola bate baina gehiago balio dut ez, baizik eta literatura bezala, idazle bezala, sortzaile bezala, momentu batean bizi duen, aldaketa egoera batean, zen izan behar duen intelektualak eukirak duen jarreak. Eta lan hori, jasota dago, Jean-Paul Sartre, Gredoie Pobreza Intelektuel liburu horretan, aztertzen du zen izan den intelektuala jokatu izan duten papera eraldaketa prozesuen erdian. Eta hor, Jean-Paul Sartre defenditzen du intelektualek berratera paper aktibo bat jokatu beharrak eraldaketa prozesuen erdian. Eta nik uste dut, Euskararen ematzanean, eztabaida hori izan, etzan aberreta jarmaren bitartez gehiago gutxiago zuen, baizik eta Euskal Idazle intelektualek ze jarrera hartzen zuten Euskal Herrian, erreforma prozesuaren hasieran sortzen izan egoeraren aurrean. Eta nik uste dut, Txarrek esaten duenean, paper aktibo bat behar dara, literatura kompromitu da gehiago dator, Jean-Paul Sartre, idea horretatik, beste azten. Baina,
hori, lehen esan dut, Bernardo horrekin, zugezat, Japo Sarteren horrekin, lehenguan esplikatu zuen, guztiz adoz dagoela. Osea, idea hori, nire ustez, ez da, eztabaida hori eta beste gaiak ez datoz, ez dira ondo kontatu hasteko. Eta nire ustez, lehenbitxeatekin enuke bat ere problemarik izango. Gauza da berak egin dezakena momentu hartan, edo egin nahi zuena, eta nek esplikatu dut konzeptu horrekiko nire jarrera, ez da. Baina ondo dago, eta Bernardoren ere bai, nire ustez Bernardo bere zera, eta nire ustez presentatzen da izango balitz dikotomia bat bezala, ez da, eta Gizagerletek ere sinistuko zuen Sartreren idea horrekin, baina bere euskaren alde eta Euskal Herrien alde egoteko forma diputazioan integratzea izan zen, ez da, eta bakoitza bizi ditu egoerak ez filosofia baten arabera, bezik eta gero konkretuan bakoitza ditu bere zirkunstantzia, nahi esate baterako ni soldadutzara gomar nuen urte horietan. Eta niretzat, ni petzaten dut, ni soldadutzaren ez joango. Ez da. Eta nahiago bonagoa zartu nintzen horietan, beste motibo dut, soldadutzaren Espainien kontra nago. Ez da. Eta baina esan nahi dut, gauza bat dela filosofia orokorra eta oso ondo. Tontoenak ere badaki intelektuala eta albainila eta hori sujeto politikoak garela, deno gara sujeto politikoak ez da. Eta nire ustez, batxiartik oso koherente izan zen eta inkluso hori defenditzen momentu hortan. Nire ustez Bernardo ere bai izan da koherente zera, baina persona bakoitzaren zirkunstantzia gero oso diferenteak dira. Eta, klaro, galtzaileen lekutik, galtzaile euskalduna, galtzaile gara azken batean minorizatuak, eta gure baldintzetan oso sortzen dira eztabaidak naiz eta azkenean ados egon. Aitzen duzu, ze ezin dugu izango balitz ez, intelektual parte hartzailea da eta gizarte aldatzen da. Baina, ez da, gure egoera momentu hartan ezin genuen aldatu. Eta gure ezin dugu aldatu eta zer gertatzen da, zein da gure zera, albokoari botatzen diote errua, ez da? Sortzen dira, eztabaida balia bezala, niko orduko eztabaida goratzen ditu, trotskistak, maoistak eta izan, eta niretzat eztabaida hori ez da kontatzen da moduan. Kontatzen da nire ustez gero kontatu da euskararen literaturan normalizazio prozesu baten moduan eta txiarregiren kontrako zerba bezala, eta ez da hola. Nire ustez badaude, gu kondenatuta daude, ez da bida tonto bilo batera. Ezen nahi gugu mundu oligarkia armamentista horren kontra egin, baina inorrez dut ezagutzen ni segure egon jende horrekin. Horretan enemigua, ez dakit, orden ere, asarratu barnez, alboan dagoenarekin. Edo urriñago bintzat, modu. Eta nire ustez horren literaturen batzutan holako nire ustez eztabaida faltsuak dira, ulertzen dira zure esan nahi dudana. Irakurri nuen
inspirazioa izan duen, hori gero Txillardegi eta Ereño marxistak eukizuten eztabaida el solipsismo lingüístico de Txillardegi idatzi zuen marxismoaren izenean Ereño honek, eta puztu egiten ziren eztabaidak modu oso artifizialean. Eta hor, adibidez, elkarri leporatzen ziotena Atzagak eta Txillardegi, ez dakit, ikusten zenuen gero, bakoitzaren karrera eta ez zetorren bat hor elkarri leporatzen ziotenarekin. Eta nik justo hori irakurri nuen idazten ari nintzenean Txillardegi eta Ziminoa, eta interpretatu nuen, igual, ez dakit, fribolo, markatu, baina apur bat, izakit Ziminoen belaunaldien artean botere borroka, balego zela. Txillardegi zen nagusi, ordura arte, eta orduan, zetorren gaztea, eta apur bat, ez dakit, botere hori, oso primario moduan durantasuna eta bat, eta gero bestean zirela gehiago aitzakiak. Inpresio hori izan, baina da. Bueno, egi esan, ni bai egon nintzen bertan, gaina tokatu zitzaidan justu bien artean horre gotea, eta jarraitu nuen, notak hartu ditut, da oroitzen dudanagatik, eztabaida ona izan zen. Atzagaren azalpenak, arrazoibideak eta bat, da Txillardegirenak ere oso interesgarriak izan ziren. Beste kontua da, gero nola kontatu zen, kontatu den, eta bat, simplifikatu den, neurri batean gura ez da, baina eztabaida da luzea, oso polarizatua, baina ez beti, eta oso interesgarria izan zen. Eta hor zegoen, Josebak argitu du puntuak, eta da nolabait esan Txillardegiren eskola sartrianoa, ez da? Jean-Paul Sartre garai hartan eragin oso interesgarria zeukan Europako esker batean, esker mota batean, eta mugimendu batean, eta orduan Txillardegik ondo jaso zuen hori, da ni behintzat debatetik nahiko Txillardegi aldekoa atera nintzen, eta ez da Atzagaren kontrakoa, baina Txillardegiren aldekoa, ez da hori horreintzen ez. Baina egitu zait, Marcos Zapiain apur bat kanpo gelditu dela, eta nik bera nahi nuen intrigatu, orduan beste galdera bat egingo ditut, zure baimena, estan dizuden dia bat euskara prez, eta ja zuri zuzendua, etxe honetan gaudenez. Eta da, hain justu ere, Txillardegi, Aresti, Koldo Mitxelena, eta euskararen lehen esan du, oso modu egokian ikusten Josebak, euskara berritu behar zela, eguneratu behar zela, gure egunetara ez bakarrik literaturan, oroak, euskara batuaren prozesua, ez da. Eta gau, garai hartan, Txillardegi oso bilbotarra izan zen, garai batean. Hemen ikasi zuen, hemen egin zituen hainbat gauza, eta euskara ikasten zebilela, oker espanago. Berak iturri bat hartu zuen herritarra. Bilbo frankista hartan barruan oso zaila zen euskara aurkitzea espada liburu batzutan, baina joaten zen, Otzarkoaga, gero Otzarkoaga izango zen ingurura, arbolatzara. Zehatzago esateko arbolantzara, ze lagun badaukat, azarratu egingo zaidana, otzala esaten, baserri batzutara, epalegina, gero preso egia, ezagutzen duzuela. Eta, bueno, bere familiaren baserria da han jartzen zuen belarria, jartzen zuen ahoa, hau da, euskara iturri hartatik edaten zuen. Eta Arestik, beste bigarren zutabe bat, Aresti hasi zen bizkaitarrak idazten. Hau da, bizkaiera erabiltzen, herriko bizkaiera erabiltzen bere lehen poesiak egiteko, ezta?
Gerora beste bilakara badago, kultistagoa eta iturri diferenteak izan da, zula dela, baina ze impresio daukazu ezue, Aresti, Txiarregi, Euskara Batuaren izango zenaren prozesuan, ze jarrera hartu zuten, ze ekarpen egin zuten, neurri batean gero onartua izan ez dela. Ze impresio daukazu horrek? Oso galdera bakarria da, ez dena dela... Bilbo errepikatzen dut Txiarregiren benetako aberri. Adostua genuen gidoian, hain zuzen hori apuntatua genuen Otxarkoagako zera eta bat eta zer hartatzen da? Bai, gero, ez dakit, oso luze joko luke, hor dena dela, bai, onda Mitxelena, Txiarregi eta Xestrak eta bat, eta, bueno, Txiarregin alde, esan nahi dut, hemen zepatzutan ematen du oso arratza izan dela harremanetan eta bat, baina Mitxelenak bigarren adabakietan eman zion egurra eta gero irakurtza Txilardegi ze ez dakit beste mazaila ipinita, o ez dakit nola esan, hau da. Uste dut Txilardegi hartu zuela Euskal munduan erabaki kontziente bat izateko eskuzabala eta barkabera. Zende guztiak, Mitxelena barne. Izan zituzten folioiak, bueno, errenterian horrendi gogoratzen dituzte, joaten zenan Txiardegi Mitxelenaren etxera, eta han armatzen zena ikaragarria zen, eta gero testuetan ere, bueno, izan zen maitasun gorrotoaren bat, turia eta direnen antzekoa. Baina gero, bai, hor erakutsi zuen benetan dotoretasun psikologikoa handia Txiardegi nire eskuzabaltasun horrekin. Bueno, badakit ez duzu da erantzun, baina ez dago zenero nortazen bat du. Esplikatuko dute ezkiko goziaren ideia bat hori komentatu. Nire ustez, balio du herri bezala ditugun arazo politiko, herri txiki bat ezin duena gainetik endu bi estatu handi hauek bete egongo da gauzak egin beharrean eta barne eztabaidetan ez dago mangoista peruano ez dut sendero luminosorik ez dago, ezta? Eta beti sortzen dira batzutan momentu pentsatu duten bidea hau da Euskaldunak ez daukagu biderik ez dagoelako, ezta? Botere handiegia ditugu gainean, ezta? Da hizkuntzarekin berdin gertatzen da. Eta Euskaldun bat jaiotzen dana berdin da jaio baserrian edo hirian edo eta sasoi honetan edo 19. mendean, 17. mendean dauka egoera bat oso eskasa. Dauka beste hizkuntza bat, beste hizkuntza boteretsuagoa da, bere hizkuntza ahula da, normari gabe, eredurik gabe, etengabe dago estropozu egiten eta dauka alternatiba bat eta derdera pasatzea. Psikiatrian eskizo zera deitzen direnen estiloko eta soziolinguista amerikano bat egon zen, izen ipinitza eskizologia. Euskaldun bat etengabe dago burukan zera, mendetan egon gara ortografia baten alde eta eskizologia gutzean. Eta 60ko sasoi horretan, gu umea ginela hori, hori izan, eskizologia egoera bat itzela zeukan, oraindik ere daukaguna, etxetik atera, eta ez dakigu denda batera sartu eta euskeraz egin behar dioguna, erderaz, euskeraz egiten badiru ze aurpegi ipiniko duen, euskaldunari erderaz egiten diogu, erdaldunari euskeraz, eta
egoera horretan. Eta ne uste literaturako eztabaidaden, ne uste estilo horretakoa dira. Hain naukan ikuspegi bat, bestea beste bakoitza zeukan ikuspegi diferentea, eta horri biltzen ginen. Baina, ados egun beharko genukeena, horren bezala Euskaldunak, herri normal bat izango litzateke, ados jarri, edo maioriak esaten duena adostu, eta minimo batzuk Euskaldun moduan bizitzeko onargarriak eta garen 1,5 milioi edo 2 milioi Euskaldun adostu gauza, ez da posible. Edo orduan saiatzen gara, ne ustez, hizkuntzan barben gertatu zen, eta Mitxelenaren bidea, Jardegirena, Arestirena, Urbigena, eta momentu bat hori eskidoglosia horrek alternatiba pilo bat egon zen, da zauzui konfliktibo izan zen. Baina nik ez dut ikusten hori hori niretzat, adibidez Bernardo eta Txiardegi horrek ez ditu kontrario bihurtzen nire ustez. Ni bintzat euskararen kontuan, euskaldun guztiok, ez bakarrik daukagu eskubidea lagunak izateko eta kolaboratzaileak, nire ustez dugun txikitasunarekin eta prekarietatearekin daukagu obligazioa. Eta normalean, bai eztabaida politikoak eta bai kulturalak eta bai literarioak eta bai hizkuntzari buruzkoak, ustez, inflatu egiten ditugu, justifikatzeko, ez dugula, hori ez daukagula bideagirik ez da. Eta, Gasteizen nomen dago sekulako bi bandu, marratzoa lotuta. Batzuk marratzoaren aldekoa, Eguzkilore marratzoarekin, beste batzuk marratzoaren etxaia, Eguzkilore marratzoarekin, eta goa. Zeran idatzi gara. Baina marratzoaren aldekoek deitzen diete marratzoaren kontrakoei marranos. Marrano. Bai, Venturriara itzuli, agar askotagaino zarete. Eta esan duzue Txillardegi existenzialista, noiz osti ikasi zuen Txillardegi existenzialismoa. Zer irakurtzen zezakeen frankismoan, zein hizkuntzatan irakurtzen zuen. Nondik nora ezagutu zuen Jean-Paul obra, edo kami, zuiak ingo dozu. Aita bekatzen zizkion liburuak Paristik. Bai, eta frantzesez bazekien. Bai, Voltaire, Bueno, baina dina... Ni badakit behin batean... Ferroreko soldadutza, ez gero. Ez lehenagotik. Lehenagotik, bai. Ze behin batean, ondo horretzen bat eman naiz, joan zen, Txillardegiren aka, erostera Londre Voltaire, Camirenak, eta Parisen galdetu zioten norentzat da, eta esan zio, nire semearentzat, zemat urte ditu, bazakit gara, orduan ez dio salduko. Eta guetatu zen, liburuari, ze horrelako arriskutsua zen, horrelako nerabe batentzat, horrelako gauza raroak, ez? Baina ordura arte ekartzen zizkion eta jakin ginen pia zeukan. Beraz, frantzesez ezagutu zuen. Espainolez imposiblea zen. Bai, frantzesez, bai. Bai, horregatik dinen. Ez, gertatzen da hemen literatur, gertatzen da zen, frankismo garaian, da Joseak esan duena, frankismo garaian hemen irakurri zitekeena eta ofizialki saltzen zara eta zan, bezakute ideologiko oso garri bat, hortik kanpo, dona dekaz, bat zegoen. Hori da. Baitetik jamar balen bazan, gure kasuan, batez ere Europatik, eta batez ere frantsesez, eta batez ere inglesez. Eta aitak hizkuntzari bazekizkin, txikitatik, Euskal Herria ditzeiten nire hizkuntza zian, eta behar hori iparaldekoekin
handia zuen, eta dut, frantzesez jakin du, guk ere ikasi duguna hau frantzesez, espainolez baino. Bentzian frantzesa etzan gauza zanegarri bat. Zeu gatzo esan bezala, kontaktu horrek izekin eta kultura frantzesarekin albidetu zion ikuspegi zabalagoa izatea nengo asko Eta ingelesa ere bazekien, Zer? Josebari galdera. Ia, ingelesa ere baote zekien. Inglesa bazekien, baina ez frantzesa. Frantzesa zan, gaztelania bezala, gure kasuan, gure hizkuntzak amaina berdean dakizkigu. Inglesara bazekien, itzeiten zuen, baina ez zuekan frantzesa alfabetatua, osea... Frantzesez amets egiten iritsi zen, eta claro, egun osoa, hau da, 8 ordu lantegian frantzesez zen guztia. Adibidez, hizkuntza eta pentsakera idazteko bibliografia osoa da frantzesez. Belgikan ere frantzesez, eta Frantzian frantzesez. Hori gero. Bai, eroso. Ez dakit, beti esan izan da, ez dakit egin den, baina Bilbo harreman estuagoa daukala Londresekin, eta Donostiak saiatzen zaretela imitatzen Pariseko zubiak eta horrela. Bilbo harreman hausia aspalditik Madrid. Bueno, eskerrik asko. Bai,